Agur terdiarron zale ongi etorri Euskadiko batel txapelketara. 5. urtez jarraian, Legutioko urtegiak hartu du Euskadiko batel txapelketa aurten 38. ekitaldia. Eta zenbakiak, ia urterokoak, 440 kirolari elkartu dira Legutioko urtegian, denera 24 klubeko ordezkariak eta horietatik 14 Bizkaikoak, 9 Gipuzkoarrak eta Lapurdiko bat Urdioko larunbata eta igandez, larunbatean kanporaketak izan ziren eta gaur final guztiak izan dira. Lehenik federazio sariko estropadak eta ondoren txapelketak. Eta gaurko laburpen hau hain zuzen ere senior mailako emakumezkoen estropadarekin hasiko dugu. 4 ontziak prest, lehenengo kaletik Hernani, 2. Arkote, 3. kaletik Ondarroa eta kanpoaldetik 4. Kaiku Bizkaiko txapelketa, Kaiku 2. Lutxanaren atzetik, baina txanda nagusian sartzeko aukerarik ez zuen izan atzo kanporaketetan. 2000 metro guztira senior emakumezkoek, beraz 4 luze eta 3 ziaboga. Eta ertzetako 2 kaleen arteko lehia, hasieratik. Hernani lehen kaletik, Kaiku 2. ziabogan, 2 minutu eta 17 segundo, 2 ontzi horiek, 3. tokian Arkote 2 segundora, beste 2 gehiago, 2 minutu eta 21 segundo, 4. tokian Ondarroak. 2. luzean lekuak finkatzen hasi dira, Kaikukoek aurrera egin dute, eta txanda honetan Gipuzkoako ontzi bakarra izan da, Hernani 3 Bizkaiko, eta Bizkaitarra nagusitu da. 2. luzea osatzen, ziabogan Kaikuk 5 minutu eta segundo bat, Hernani 2. 4 segundora, 3 segundo atzerago Arkote 3. eta atzean geratu da nabarmen samar 2. luzean Ondarroa. Kaikuk baino 21 segundo gehiago lanaren erdiak osut. 3. luzean Kaikuk aldea areagotu baino ez du egin eta ziabogan estropada erabakita utzi dute. Bizkaitarraren denbora 7 minutu eta 33 segundo, 6 segundora Hernani eta lehia estuan Hernani eta Arkote atzetik aurrerako estropada egin dute Plentziakoek eta estu hartu dute batez ere 3. luzean Gipuzkoako ontzi bakarra. Hala ere 4. luzean Hernaniarrek arraunean asmatu dute eta 2. tokia ziurtatzeko gauza izan dira. Estropada buru Kaiku, federazio sarian, eurak nagusi 2015ko lehian. Kaikuk 10 minutu eta 20 segundoko denbora egin du. 4 segundo atera dizkio Hernaniri, beraz Gipuzkoarrek 4. luzean aldea jan egin diete Kaikukoei. 3. Arkote, Hernani eta Arkoteren artean 5 segundo eta oso atzean Ondarroa. Kaikuk baino 51 segundo gehiago behar izan ditu 2000 metroak osatzeko. Kaiku beraz nagusi lehendabiziko estropadan, aurretik aur mailako emakumezkoena ere izan da, han Zumaiak irabazi du San Juan, Bermeo eta Santurtziren aurretik, eta mutilen txanda infantil mailako federazio saria, lehenengo kaletik Gorriz Zumaia, 2. kaletik Bermeo, 3. kaletik Kaiku eta 4. kaletik Itsasoko Ama. Maila honetan aurreko denboraldian Bermeok irabazi zuen, baina ez federazio saria, Euskadiko txapelketa baizik, baina aurten federazio sarian lehiatzearekin konformatu behar izan dute. Bermeokoek denborarik onena ziaboga bakarrean, 2 minutu eta 18 segundo, Santurtzi gain gainean, 2 bizkaitarrak pare-parean, ondoren Zumaia 6 segundora, eta atzeraxeago Kaiku
1000 metro baino ez dituzte infantil mailako arraunlariek, beraz bi luze eta Ziaboga bakarra. Azken luzean sartuta hementxe Zumaiarrak aldamenera begira eta garaipena ordea kanpoko kaleetan zegoen. Bigarren kaletik Batel urdinarekin Bermeokoak, kanpo aldetik Santurtzi, Bermeo nagusi 4 minutu eta 50 segundo. 4 segundo baino ez dizki batera Santurtziko Itsasoko Amari. Eta Zumaia eta Kaikuren arteko lehia ere estua, azken txampan Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak Zumaia 3. 16 segundora, Zumaia eta Kaikuren artean segundorik ere ez da izan. Hor, Luis Mari Goikoetxea, Zumaiakoen ordezkaria, eta ondoren kadete mailako mutilen estropada. Federazio saria noski, 1500 metro, beraz, bi Ziaboga eta 3 luze. Estropada eremuaren kanpoaldetik irteten dira hauek, eta urrenez urren lehenengo kaletik Bermeo, bigarren kaletik Hernani, 3. kaletik Trintxerpeko Ilunbe eta 4. kaletik Kaiku. Estropada ederra egin dute 4 ontziek, aldeak ez baitira handiak izan, lehenengo luzean Hernani zertxo baita aurretik, 2 minutu eta 12 segundo, bigarren kaletik Hernaniarrak, segundo batera Bermeo, 3 segundora Kaiku, Laura Trintxerpeko Ilunbe. Bigarren luzean, lehen da bizikoaren joerari eutsi egin dio estropadak, Hernanik zuloa handitu egin du eta Ziabogan Hernaniarrek 4 minutu eta 30 segundo. Zabaltxamarretik maniobra, baina alde handi xamarrarekin Ziaboga hobea egin dute Bermeotarrek, baina Bizkaitarrak ez dira Hernanikoen mailara iritsi azken luzean. Hernani eta Bermeoren artean 5 segundo, bigarren Ziabogan, eta azken luze ona egin dute Bermeotarrek. Baita Kaikukoek ere azken txampan ikusiko dugu. Hernani argi lehen da biziko tokian, 7 minututik beherako estropada egin dute Hernaniarrek, eta lehia bigarren tokirako. Ikustagun Bermeo eta Kaiku azkenean, Bermeo bigarren 2 segundo eskasera, Kaiku 3. 2 pasatxora, eta Trintxerpeko Ilunbe ez da oso atzean geratu, 4. izan da 10 segundora. Juvenil mailako Federazio saria da hau. Lehenengo kaletik Deustu, bigarren kaletik Mundaka, 3. kaletik Tolosaldea eta 4. kaletik San Juan. Gipuzkoako 2 ordezkari beraz, Bizkaiko beste 2. Eta hasieratik Deustu eta San Juanen arteko lehia. Lehen da biziko Ziabogan Bizkaitarrak zertxo baita aurretik. Baina Tolosaldea ere ez da atzean geratu. Deustu lehenengo kaletik aurrena, 2 minutu eta 5 segundo, San Juan bigarren segundo batera, Tolosaldea 3. 2, Mundaka 4. 5 segundora. Hau dira Deustuko mutilak, 2000 metro egin behar. 3 Ziaboga 4 luze denera. Bigarren luzean, lanaren erdiak eginda beraz, lehenengo tokian Deustu oraindik ere 4 minutu eta 31 segundo, 2 segundora San Juan 4. kaletik, 3. Tolosaldea, eta atzean geratu gabe 4 segundora Mundaka. Garai batean Mundakako batela juvenil mailan Euskadiko onena izana, ez behin eta bitan, askotan 3. luzean San Juan darrak euren nagusitasuna erakusten hasi dira. San Juanek 6 minutu eta 51 segundo, baina lekutara joan zaio batela patroiari, maniobra txarra egin dute San Juan darrek, eta berriz ere Deustuk aurre hartu, naiz eta Ziabogan atzetik izan. 2 segundo San Juan eta Deusturen artean, 6 segundora Tolosaldea,
eta zertxobait atzerago bederatzira Mundaka dena eman beharrean izan dira sanjoandarrak azken luzean Ziabogan galdutakoa berreskuratzeko eta baita lortu ere. San Juanek irabazi du juvenil mailako federazio saria 9 minutu eta 11 segundo, 3 segundora Deusto, 3 eskasera, 10 Mundaka, 11 segundora laugarren, Tolosalde atzetik aurrera egin du beraz Mundakak. Eta federazio sariarekin amaitzeko senior mailako estropada eta hemen Gipuzkoako 3 ordezkari Bizkaiko bakarra lehenengo kaletik Zarautz, bigarren kaletik San Juan, 3. kaletik Elantxobe, 4. kaletik Getaria. San Juan aurten ere, iaz bezala ez da Euskadiko txapelketarako sailkatu, Gipuzkoan liga irabazi du, baina gero txapelketan Orioren atzetik geratu da. Eta Euskadiko txapelketako sailkatze estropadan 5. denborarik onena eginda. Ziabogan, 2. kaletik San Juan aurrena 2 minutu eta 2 segundo, segundo batera Elantxobe, 3. kaletik Bizkaitarrak, eta pare-parean Zarautz eta Getaria. 2 segundora Zarautz, 3 Getaria. Hortxe dituzue San Juandarrak. Estropada buru. Eta lanak emateko lehenengo kaletik Zarautz. Estropada bikaina egin dute Zarauztarrek. 2. Ziabogan, San Juanek denborarik onena 4 minutu eta 21 segundo, baina 2. tokirako leian gauzak aldatu egin dira. Elantxobe atzean geratzen hasi da, Zarautz 2. 2 segundora, 3. Elantxobe laura, eta beste segundo bat galduta Getaria. Gaur Getariak ez du aurreko estropaetako mailarik eman. 3. luzean Zarautzek egin du gora eta Ziabogan eurek egin dute denborarik onena 6 minutu eta 37 segundo. Gaina San Juan. Alderik ez, baina zertxo eta aurretik beti ere Zarautz. San Juan segundo batera, segundo eskasera. Getaria atzetik aurrera, Elantxobe atzean utzita, baina 3. 5 segundora eta 8 Elantxobe. Ikusgarria San Juanek eta Zarautzek izan duten leia, erritmo biziagoan San Juandarrak, lasaixiago Zarauztarrak, eta azken unean hartu diete aurrea San Juandarrek Zarauztarrei. Hor duzue azken txampa, San Juanek 8 minutu eta 54 segundo bukaeran. Segundo eta 26 eunenera Zarautz, 2. 3. Getaria 9 terdira, eta Elantxobe 4. 15 segundora. Eta behin federazio sariak amaituta, txapelketen txanda. Emakumezkoekin hasita, lehenik aur mailako neskak ditugu. Lehenengo kaletik Kaiku, 2. kaletik Ibaika, 3. kaletik Orio, eta 4. kaletik Tolosaldea. Hauek mutilek bezala 1000 metro osatzeko, beraz Ziaboga bakarra eta joan etorria biluze. Eta hasieratik aurre hartu du 2. kaletik Ibaikak, Errenteriako Batelak. Duela 3 denboraldi, Ibaikak 3 garaipen eskuratu zituen Euskadiko Batel txapelketan, ura historikoa izan zen eurentzat, eta aurten ere ez dira esku utzik bueltatu etxera. Ziabogan 3 segundo atera dizkio Ibaikak Tolosaldeari, 6 Kaikuri, eta beste horren beste Oriori. Beraz, Euskadiko txapelketako leian Bizkaiko ontzi bakarra Kaiku, beko mailetan ere bikainari da lanean. Sestaoko kluba, beste 3 Gipuzkoakoak. 2. luzean erosoantzean aritu dira Ibaikakoak, dena emanez, baina aurkariak kontrolpean zituztela, eta aur mailako
Euskadiko txapelketa nesketan Ibaikak irabazi du zaleen oihu artean. Azken arraunkadak errenteriarrek 4 minutu 58 segundo eta 58 Ibaikak egin duen denbora. Bigarren Tolosaldea izan da podiumean beraz, 6 segundora, hirugarren Kaiku bederatzira, podiumetik at geratu da Orio. 10 segundora geratu baita Orioko batela, errenteriko ordezkariak, Xabin Etxabeguren besteak beste hor, Pozarren 2015ko lehenengo urrea irabazita. Eta arraunak gora Ibaikako neskek. Emakumezkoekin jarraituko dugu, baina juvenil mailako estropada dau. Lehenengo kaletik Hernani, bigarrenetik Orio, hirugarren kaletik Tolosaldea, laugarren kaletik Getaria. Beraz, lau ontziak Gipuzkoarrak, argi dago emakumezkoetan, Gipuzkoan lan hobea ari direla egiten Bizkaian baino, baina Bizkaian bertan ere apurka ari dira esnatzen eta gero eta gehiago ari dira azaltzen batel eta traineriletan batez ere. 2000 metro egin behar, lau luze eta hiru ziaboga, Oriok denborarik onena, lehen da biziko maniobran eta alde handi samarrarekin. 2 minutu eta 15 segundo Oriok, bigarren Hernani 3 segundora, laugarren Tolosaldea laura, bosgarren Getaria 8. Parteko estuasunik gabe ibili dira oriotarrak eta erraz irabazi dute bai juvenil mailako Euskadiko txapelketa. Bigarren luzea osatzerako, ia bi ontziren aldea bigarrenarekiko Oriok. Hauxe da maniobraren unea, 4 minutu eta 57 segundo Oriok, ia 6 segundora Tolosaldea bigarren, Hernani gero bederatzira, eta nabarmen geratu da atzean Getaria. Oriok baino 15 segundo gehiago Getariarrek lan erditan. Hirugarren luzean patxadaz, Orioko ordezkariak ere ikusi ditugu lehorrean, eta hirugarren luzean Oriok Tolosaldeari 6 segundo, eta hortik atzera aldeak oso argiak izan dira. 16 segundo atera dizki Oriok Hernaniri, eta Hernani Getariari beste 6. Estropada bitan hautsita beraz, baina beti ere Orioko neskak aurretik. Jardunaldiko lehen urrearen bila oriotarrak. Usta oparoa lortu du beste behin Orio Arraun elkarteak Euskadiko batel txapelketan. Azken txampan Oriok egin duen denbora 10 minutu 5 segundo eta 74 eunen. Euskadiko txapeldun beraz. Bigarren Tolosaldea 10 segundo eskasera, hirugarren Hernani 17 segundora, ia 18, eta laugarren oso atzean Getaria 30 segundora. Hor Hernanikoak eta laugarren kaletik dezentez atzerago Getariarrak. Alde handiak beraz emakumezkoen juvenil mailako estropadan. Txapeldun Orio, eta umetatik ikasten dute hori Orioko zaleek. Lehenik txalo, gerora bateletan arraunean hasteko. Eta emakumezkoen azken estropada ikusiko dugu senior mailakoa. Urren ez urren, San Juan, Zumaia, Ibaika eta Lutxana Bizkaiko txapelduna. Gipuzkoako txapeldun Zumaia, Ibaika eta San Juanen aurretik, beraz Gipuzkoako 3 ontzi eta Bizkaiko bakarra. Aipatu dugun horixe, Lutxana eta
Kanporantza abiatuta, azkar konturatu da Luis Mari Goikoetxea, Zumaia aurretik zela, baina aldea txikia. 2 minutu eta 11 segundo Zumaiak, bat gehiago Ibaikak, 2 gehiago San Juanek, 3 gehiago Lutxanak. Ikusgarria lehenengo luzea, baina bigarrenean bik aurrera egin dute eta beste biak atzean gelditu dira. San Juan eta Lutxana atzera, eta Ibaika eta Zumaiaren arteko lehia estropada bukatu bitarte, kanpotik ikusteko zoragarria. Bigarren luzea amaitzen, bigarren ziaboga egiteko unean, eta Zumaia aurretik, baina pare-parean, gain-gainean, ia alderik ere ez. 4 minutu eta 40 segundo biek, Zumaiak eta Ibaikak. Zertxo betatzerago, 5 segundora San Juan, eta amore emanda Lutxana, 10 indartsu abiatu dira bizkaitarrak, baina beste maila bat dute gipuzkoarrek. Eta San Juan bera ere, bateletan, lasai ibili da urtengo denboraldian, eta Zumaia eta Ibaikaren mailara iritsi ezinik ibili da. San Juan darrak dira egungo txapeldunak traineruetan, baina urten Zumaiak lanak emango dizkiela ematen du. Baita Ibaikak ere, iaz garai honetan Zumaia sufritzen ari zen, trainerua uretaratuko zuten edo ez jakin gabe, eta urten askoz ere negu hobeari dira egiten, eta ontzi txikiekin bikain. 3. luzean, Zumaiak 7 minutu eta 5 segundo, Ibaika 2 segundora, San Juan atzerago 9 eta 16 hor dira Lutxanakoak. 4. tokian. 3. luzean hasi da beraz Zumaia estropada erabakitzen, baina erne ibili behar izan dute, azken unera arte Ibaikak ez baitu amore eman. Azken txampan, Zumaia zertxo baita horretik, barruan duten guztia eman dute Ibaikakoek, ustute iritsi dira, baina txapeldun Zumaia aurrenekoz gainera. Aste betean 2 titulu irabazi ditu Zumaiak. Gipuzkoakoa lehenik, hori ere aurrenekoz, Euskadikoa gero. Nagore Osoro patroi dutela Zumaiarrak, pozarren, 2. Ibaika izan da, 3 segundo eskasera, 4. azken 2 urtetako txapeldunak, San Juan darrak, 14 segundora, eta 4. Lutxana, 21 batera. Beraz, Zumaia Euskadiko txapeldun, arraunak gora, modu horretantxe ospatu dute garaipena, Zumaiarrek. Batelaren izena Aitona. Gogorra, Ibaikak gerra eman digu, eta polita esan du kanpotik ikusteko emozionantia izan dela, eta ondo gustora. Horlako da irabaztia betire grasi gehiago daka. Oso estu hartu zaituzte Ibaikak, Bai, Gipuzkoan bai 2 segundu bat genizkien bakarrik, eta gaur 3. Hortxe, estropasua parean ibiliga, eta azkenean. Bai, pena biletan atzetik angeatza, baina oso lehiatuak bi estropadak, eta disfrutatzeko modukoak. Disfrutatzea alda, hain estropada gogorretan? Disfrutatu gero igual, bukatuta gero gehiago, momentuan ez daki, baina bai. Eta pena bixe, trapua etxea ezin eraman izatea. Gatozen mutilen estropadekin, aurrekin hasita infantil mailakoak dira hauek, lehenengo kaletik Orio, 2. kaletik Arkote, 3. kaletik Tolosaldea, 4. Zierbena. Gipuzkoako 2 ordezkari, Bizkaiko beste 2. 1000 metro egin behar, beraz, hasieratik indarrean, eta ondo hastea oso garrantzitsua da hain estropada laburrean. Eta ondo hasi eta hobeto amaitu Oriok egin du, eta Oriorekin batera Tolosaldeak. Tolosaldeak denborarik onena, maniobra egiterako garaian, segundo bat Oriori, 2 minutu eta 15 Tolosaldeak, 2 eta 16 Orio. 3 segundora Arkote, eta 6 Zierbena. Eta 2. eta azken luzean, ito beharrean. Batez ere Tolosaldea eta Orioko mutil gazte hauek, hemen dituzue Oriotarrak, unetatik
ofizioa ederki ikasten ari dira, etorkizunean traineru nagusian ibiltzeko asmotan, eta oiu artean, Orio eta Tolosaldea eta Orio, azkenean Oriok irabazi du Euskadiko txapelketa infantil mailan. Segundo eta 26 eunenera Tolosaldea bigarren, eta podiumean azkenik Zierbena hirugarren 7 eta Arkote laugarren 8 segundora. Jardunaldiko bigarren Urrea Oriotarrek. Bestea juvenil mailako neskek irabazi dute, eta infantiletan mutilek bigarrena. Hortxe dituzue Oriotarrak. Eta aurretik Orioko agintariak ere irrifartzu. Kadete mailako lehia da hau, irteera kanpoan 1500 metro egin behar baitituzte, beraz biziaboga eta 3 luze, eta hurren ez horren, Deustu, Orio, Itsasoko Ama, Santurtzi Alegia eta Getxo Arraun elkartea. Ikaragarri ondo hasi dira Deustuko mutilak, oso indartsu, oso bizi, eta berehala branka erakutsi diete aurkariei, eta bukatu arte eutsi egin diote lehenengo tokiari Deustuko mutilek. Lana gogotik eginda hori bai. Lehenengo ziabogan 2 minutu eta 3 segundu Deustok batela joan egintzaio patroiari nabarmen, baita Oriokoari ere, eta zer esanik ez, Itsasoko Amakoei, maniobrarik onena Getxokoek, baina Deustu aurretik 4 segundora Santurtzi, 5 Orio, 6 Getxo, eta bigarren luze ona egin dute Santurtziarrek Deustukoak harrapatu nahian urbildu dira, baina ez dute Deustukoekin bat egiterik izan. Ziabogan 4 minutu eta 26 segundo Deustu, Itsasoko Amak 3 segundo gehiago, beste bira Orio hirugarren, eta Orio laugarrenari Getxori bat baino ez. Azken luzean, azken ahalegina egin du Santurtziko batelak, lehendabiziko maniobran okerri ibili dira eta denbora galdu dute, baina ez dute 10rekoa eman, eta Deustu estu hartzeko gauza izan dira. Nola nahi ere, Deustuk ondo eutsi dio lehenengo tokiari. Beraz, Bizkaitarren lehenengo garaipena gaur Deusturen eskutik. Kadete mailan 6 minutu eta 51 segundo. Bigarren Santurtzi, 2 segundo eta 76 eunenera, 7 eskasera Orio hirugarren, 8 pasatxora Getxo Arraun elkartea laugarren tokian. Bizkaiko txapeldun izan zen iragan astean Deustu, gaur Euskadikoa irabazi du Deustuko ontziak. Juvenil mailako estropadako irudia dira hauek, lehenengo kaletik Orio, bigarrenetik Ibaika, hirugarren kaletik Kaiku, eta laugarren kalean Getaria. Bizkaiko ontzi bakarra beraz, Kaiku, beste hirurak Gipuzkoarrak. Iaz Oriok irabazi zuen maila honetan Tolosaldea eta San Juanen aurretik, eta Gipuzkoako txapelketan Orio nagusi, baina Ibaikak gaur egin duen lana bikaina izan da. Lehenengo ziaboga Ibaikak denborarik onena, 4 minutu eta 24 segundo, segundo batera Orio ez usteko handia, baina indartsu hasi ohi dira Ibaikakoak, gero irautea izaten da kontua, baina gaur iraun egin dute. Aurre hartuta Ibaika, estu larri Oriotarrak, ustezko favoritoak, eta bigarren maniobran gauzak bere horretan. Ibaika aurretik 4 minutu eta 24 segundo. Bigarren Orio segundo batera, zertxo betatzerago Kaiku hirugarren, 3 segundora, eta laugarren tokian Getaria 7. Eta hirugarren luzean
gauzak ez dira askorik aldatu, Ibaika eta Orio eta Ibaika Kaiku erabat gelditu gabe, Kaikukoek maila bikaina eman dute Bizkaiko txapelketa irabazi berritan, eta berehala izango ditugu hirugarren ziabogan, Ibaikak 6 minutu eta 51 segundo, maniobra ona errenteriarrek, baita Oriotarrek ere zertxo bai zabalago ere bai, baina bizirten dira Oriotarrak Kaiku ere etzen urrute, Ibaika Kaikuri 3, Oriori bakarra, Getariari 9. Hortxe aurreneko 3 ontziak, azkenean podiumean izan diren 3 batelak, eta Orioren erreakzioa bikaina eutxi egina Ibaikak, baina jakin izan du bai Oriok, jakin izan dute Orioko mutil gazte hauek, 17-18 urteko mutilak dira, egoera zail horri buelta ematen. Nervioi eutxi, azken txampan, nor da aurretik, Ibaika dirudi, Orio hor da, Orio eta Ibaika, azken txampan, azken paladan, Oriok irabazi du juvenil mailako Euskadiko txapelketa, 9 minutu eta 87 eunen, Ibaikari 22 eunen baino ez dizkio atera. Bideo finisharen zain egon behar izan duten, lehenik Ibaikakoek ospatu dute uretan, txapeldun eurak zirelakoan, hortxe epaileak Oriotarrei esan dien unea, eta Orioko ordezkarien poza. Iaz bezala, Orio txapeldun juvenil mailan, eta horixe mutilek uretan jakin dutenean. Kaiku 3. izan da 5 segundora, Getaria 4. 14 segundora. Beraz, 7 Euskadiko txapelketa gaur jokoan, 3. garaipena Oriok. Urtero bezala, beko mailetan ere, lan bikaina egiten ari dela, erakutsi du Oriok. Bai. Gaizki esan nahi, baina oso justu behaiek bala bezala teia, eta gu pixkanaka, galba ez dut uzkun geha, baina bukar arte ez bukatu eta alare guk ez genekin ira, zigen hundikan ezer, behaiek hasia, pixkanaka zelebratzen ozea, eta guk gero esan diguenean, segulako posa, baina oso gorra estroba, bai. Lehorretik ala zirudien, haik aurretik ziala, baina alineazio kontuak, eta azkenean bideo finishak ala esan. Bideo finishak behatz baten gatik guk irazi deula esan du, bai. Giza begilakin ikusteko kapazidek ez dago hori, baina, ez gortu dugu azkenengo larguan, genekan guztia eman da, azkenen barrua. Eta estropada nagusia hause da, senior mailakoa, gero udan traineru denboraldian ikusiko ditugu, baina ontzi txiki honi ez diote muzin egin nahi, kabitzeko ere lanak izaten dituzte, eta hau etxek lau ontziak, lehenengo kalean Kaiku, 2. Bermeo, 3. kalean Zierbena, 4. Orio, eta lehenengo ziabogako denborak, aurretik Kaiku, minutu eta 57 segundo, segundo batera Bermeo, 2 segundora Zierbena eta Orio, egungo txapeldunak. Zierbenakoak 2014an beraiek irabazizuten Euskadiko txapelketa Legution, garaipenik gehien Oriok 8, 5 ditu Kaiku, Orioren azkena 2007an, Kaikuren azkena 2000 urtean, Bermeok 4 ditu azkena 2011an, eta Zierbenak beste 4, azkena esan bezala iaz. Lan erditan, denborarik onena Bermeok 4 minutu eta 11 segundo. Segundo batera Kaiku. 2 segundora Zierbena, atzerago Orio. Gipuzkoako txapeldun bai Orio, baina Euskadikoan Bizkaitarren aurrean amore eman behar izan du Orioko batelak. Beste maila batean ibili dira Bizkaitarrak. Bizkaiko txapelketan segundo eskaseko aldea aterazion iragan astean, sextaon bertan Kaikuk Bermeori, batelean gutxi ibilita Bermeotarrak, 15 bategun baino ez, eta Euskadiko txapelketarako sasoi honean iritsi dira. 3. ziabogan, Bermeok denborarik onena, 6 minutu eta 24 segundo, Zierbena 2. 3.
Bigarrenera igo dira Zierbenakoak, segundo batera Kaiku 2 segundora, atzerago Orio, ia 10-era. Hemen Kaikukoak erdi-erdian, batel urdinarekin, Bermeo, hirugarren kaletik Zierbena, eta dena eskatzen patroi guztiak, Bermeokoen patroia Aitor Etxebarrieta, azken txampa ikusgarria hoi duten eran azken urteetan senior mailako estropadak alaxe erabaki baitira, gehienez ere segundo baten aldea, gaur antzeratxu ibili dira, Zierbenak atzetik aurrera egin du, baina ez da Bermeo harrapatzeko gauza izan. Bermeo Euskadiko txapeldun. Azken txampan 8 minutu eta 32 segundo Bermeok ikaragarrizko denbora da hori. Estropada ere horretako markarik onena, bigarren Zierbena segundo eta 60, Kaiku hirugarren 2 eta 37, Orio laugarren 17 segundo eta 43. Gaur bertan 40 urte bete ditu Bermeoko arraunlariak, Fernando Rua Galiziarrak garaipen honekin ospatu du eta bateleko mutilen batezbesteko adina ia 37 urte. Bai, benetan gaurkoa gogorra izan da total. 3 txalupa nivel handikoak aurten ibilgaramen finalen eta topea egin beharra izan da irabazteko. Pena handiz, azkenean nadezuna da irabaztea, baina ja hemen leian egotea eta hor egotea, ja, guretzat edo behintzat Zierbenentzako da kristona, ez? Aurten irabazi da denbora, inoiz eta egin denbora 2000 metrotan, eta gainera haizearekin eta, orduan zorion du irabazlei eta horrengo astean beraien kontra egongo berriro eta saiatu dugu da irabaztea. Ni uste dut kalea ez digula askori lagundu, baina, gego ere egin dugu, haiek irabazi gaituzte, hasiko zorion dut, ez dago besterik. Hor, txapeldunak, Aitor Etxebarrieta patroi, arraunlariak, Beñat Astelarra, Jon Elortegi, Bersaitz Azkue, eta lehen aipatu duguna Fernando Rua Galiziarra. Besterik ez lagunok, hauxe, 2015ko Euskadiko txapelketak eman duena. Bermeoko arraunlarien pozarekin utziko zaituztegu. Horren arte, ongi izan.